emango dut hemen kronorinik, azteko, David Herrikoa grabatzen dago? Vale, perfecto. Pues hori, pues eso, aizerik ez duzula izan bidean, ez? Ez, bat ere ez. Bueno, basiko gara, ongietorri bertsolari bati egin dakioken ongietorriarekin, vale? A ver, somos ateratzen zaidan. Endaiatik Iruñeraino solastera, jason jarriko zaigu mikroan beste aldera, bertsolari aurkezle eta hamaikafera, ongietorria izan Maialen gurera. Bueno, mila esker, etxalo. Eta horren bat klaketarako. Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Bueno, pues ongitorria Maialen gaur, Maialen Arzalluz daukagu gurekin, bertsolaria, aurkezlea, musikaria, itzultzailea, bueno, milak gauza ez Maialen? Bai, titiriteroa. Saltxeroa, ez da? Bueno, gustatzen zaigunei salsa ez? Bai, ez dakit gustatzen zaigulako den edo horrela bizitzak horrela eraman gaituelako. Jaio garelako, ez? Bai. Oso ongi. Bueno, nor da Maialen Arzalluz, telebista eta bertsolaritza baino haratago? Hori da egin daiteken galderarik zailena, nik uste dut, ez? Ikuste. Bai, nor da, Endaian jaio zen neska txiki bat, garai hartan. Endaian hasi dena, Endaiatik kanpo ere noski bizi izan dena, baina... Eta Endaia esaten dut, zeren, nik uste dut nire izakeran eta nire zeran horrek baduela garrantzia, gurasoak hegoaldekoa ditut, iparraldean bizi izan, jaio, bizi, hasi eta barnekaldean ikasi duena, orduan bi alde horiek nire baitan uztartzen dira eta... Euskal Herria bera ez, zure baitan. Bai, eta jaio nintzen eta bizi naizen herriak badauka lotura hori, azken finean. Zongi. Egoaldekoentzat, iparraldea da, iparraldea da, baina iparraldekoentzat askorentzat egoaldea da. Orduan hori guztia uztartzen duen persona da. Zongi. Eta, bertsolaritza zure familien txikitatik sustraitua dago, ezta? Bai. Aitarengandik izan duzu, ikasgura hori, ez berak transmititu dizue, pixkat, kontagan nola izan zen, hasiera horiek nola izan ziren bertsolaritzan, eta... Nik uste dute beste gehienak bezala eta asko bezala ikastolan aritu ginen bertsolaritzako klasea geneukan, eta gero 9 bat urtekin edo bertsoeskolara sartu nintzen, baina egia da gure kasuan, berezia dela hori baino lehenago ere, gure etxean bertsolaritza oso presente egon da beti, txapelketak beti jarraitu ditugu, eta Euskal Herriko finalak eta bat eta beste, eta Gipuzkoakoa eta Bizkaiakoa, eta beti asteburutan horrela ibili izan gara, eta hortatik aparte, aitaren aita aipatu duzu, eta esate baterako gogoan dut aita txikitan gaixorik zegoenean, nola nahiko gaixo txarra baita, markatu horrela esatea, baina... Gizonezko guztiak uste garela baiko gaixo txarra. Nire mazteak entzungo balu hau, esango duke, zu ere bazara! Ez da salbuespen bat, eta ohean egote zen oso gaixo egote zen, eta beti izetzean etorri, eta orduan bere gana joaten nintzen, oso umean nintzela, eta ematezkian oinak, eta jolasean horrela aritzen ginen, edo bestela umetan guretzako urteko oporrak eskiatzereko ateraldi bat izatez ziren, eta hori izaten zen gure bidei luzea, ez da, eskiatzera. Eta kotxean beti denbora pasa, nola tabletik ez zegoen, eta gainera eskerrak, esango dugu. Zorionez bai, eta gaur egun ere debekatuko balituzte kotxeetan. Horrelaxe, zorionez, denbora elkarrekin pasatu behar izaten genuen, guk lata askorik ez emateko gurasoei. Osa, familian, ibiltzen zineten, ez? Puntuka edo... Hori da, kopletan, eta, zerbaitetan, esango dugu. Jolasean. Hizkuntzarekin jolasean, zengi. Beraz, inspirazio esan daiteke zure aita zela, ez? Bai, dudarik gabe, aita. Eta, aita eta gero nola ateratzen ginen asko, esan duan bezala, txapelketetara, eta horrela, kasu hortan, garai hartan, 2004 urtera arte, iparraldekoek Nafarroan kantatzen zuten, Nafarroa eta iparraldea txapelketa bakarra zen, orduan niretzat erreferentziazko txapelketa Nafarroako txapelketa zen, Nafarroa iparralde, deituko diot nik, baina bai Nafarroako txapelketa zen, eta nire erreferentzia nagusia garai hartan izate ziren, emakumeetan Estitxu Arozena, Estitxu Fernandez,
Erika Lagoma pixka bat beranduxiago agian, Amaia Telletxea, uste dut hor bazela baita ere hori pixka lehentxeago, baina hoiek ziren nire referenteak etxetik aparte, eta gero Silbeira zegon, eta Bittor Elizagoien, Manolo Arozena, eta, bueno, hoiek ziren nire bertso mundukoak. Eta gaur egun, bueno, eta gaur programa grabatzen ari garen egun honekin, ez? Egun berezi honekin, emakumeen indarkeriaren aurkako eguna. Egia da, emakume referenteak geroz eta gehiago zaretela, ez? Behintzat horretan, eta hain zuzen ere zuen bazaitugu erreferentetza zaitugulako, bai emakume, feminista, eta bueno, zuk egite dituzuen gauza guztiak eramaten zaituztelako, gazteentzako referente bat izatera ere gaur egun, ez? Bai, bueno, ez dut nik horren kontzientzia hundirik esan nahi dute, ez dut nik nire burua referente gisa ikusten, baina... Esposizio horrek nola bait? Derrigorrez eramaten zaitu, behintzat jende aurrean egotera, beraz jendeak ikusten zaitu, eta zuk esaten duzunak, zuk egiten duzunak, badu eragin bat, ezta, jendearengan. Eta, bueno, nik lehen aipatu ditudan emakume horiek bezala, eta Maialen baino lehen aipatuko ditute, Maialen noski izan da referente eta handi bat, eta da. Baina lehenago aipatuko ditut Estitxu, eta bi Estitxuak adibidez. Niko gogoan ditut, txikitan bertsolaritza egiten genuenean, jo. Horiek ziren, bueno, niretzat dintzat horiek izan ziren lehendabizikoak. Bueno, hori izan baldin banaiz norbaitentzat, ez dute... Bere Maialen izan bazara ez, bere Estitxu izan bazara norbaitentzat. Hori da, ez dut eskatzen masiboki hori izaterik, eta ez dut hori espero, baina norbaitentzat izan baldin banaiz inspirazio iturri bat zerbaitetan, bueno, noski. Joder. Ez que, segurazki izanen zara eta ez dakizu. Bai. Zen egonen da hortik ere Maialen Arzalluz txiki bat, ez, gaur egun, ez dakit beste izan bat izango duena, eta igual izango zaitu hor zu ikusmiran, ez? Bai, egon daiteke, egongo da, ziurrenik, eta, bueno, esan duzu ez dakizu, eta hola ongi bizi naiz. Ignorantzia horretan ere lasai bizi naiz. Perfecto, baina ezagutuko bazenu, Bai, poza emango lidak, zergatik, ez? Zer behar du bertsolarion batek? Zen, bueno, hizkuntza menperatu ez, irudimena, prestaketa lan handia, eta gero irekiko dugu beste meloi bat. Uste dut, mai gainean jarri behar dena bertsolaritzan. Baina zuk zer uste duzu behar duela bertsolarion batek? Bueno, zuk esan dituzu hizkuntzarena, esan duzu irudimena, jakin-mina handia esango nuke. Jakin-minetik haratago nik uste dut behar duela eguneroko bizitzeko modu aktibo bat, esan nahi dute, entzuten duzunean gai bat, irakurtzen duzunean artikulu bat, edo, bueno, ez dut uste egunkaria goiti bera irakurri behar denik, baina bai modu kritikoan begiratu behar zaiola jasotzen dugun horri. Zen bertsolari ere, bertsolari izango da dutxan, pentsatzen dut, hor zaude eta egunean, eta igual... Bueno, batzutan bai, ez da beti horrela, zorionez, bestela erotengo gineke. Baina bai, eta nik uste dut hor dagoela kontua, pixka bat albisteak iristen direnean, eta eta nik uste dut hau garrantzitsua dela denontzat, modu kritiko batean irakurtzea eta jasotzea etortzen zaigun guztia, eta norbere iritzi bat osatzea dagoeneko iritzi batekin etortzen zaigun horretatik. Jo, eta hemen meloi bat irekin edot, eta da bertsolaritzaren afinazioa. Hor badut, ez dakit, nik badut talka bat. Musikalidadea zari zara. Bai, afinazioa, musikalidadea, edo bueno, doinuetan, ez, zen, adibidez, Nafarroako txapelketan, ez, 13.000 lagun, gazte, heldu, zaharrak, denetarik, bueno, edadekoako besan da, ez, 6-7 ordu bertsoak entzuten, inongo, bueno, izan zitezken, eztabaidak ez nor irabazle norez, mundu guztiak onartu zuen primeran epaimaiaren erabakia, ez, baina berso batzuk benetan desafinatuak zeuden, eta horretan ere respetuz aguantatzea, eta, ni benetan esaten dizute, afinazioaren iruditzen zait, ireki behar den meloi bat. Bai, bueno, hau... Eta ez da zure akasua, bereziki. Ja, bai, bueno, hau eztabaidagarria da, ezta? Nik bertsolari gisa defendatuko dut bertsolaritza, ezta? Alde horretatik ere. Baina bai, batzutan, bueno, belarritik, sartzen zailak diren bertso batzuk egoten dira zalantzari gabe, eta bertsolari batzuei geixiago kostatzen zaie bestei baino. Uste duzu puntuatu beharko litzatekela? Ez dut uste puntuatu beharko litzatekenik, uste dut puntuatzen dela. Esan nahi dut. Ez dago epai irizpideetan, eta ez dut uste egon behar denik, bueno, orain arte ez da egon, eta ez dut nik meloi hori irekiko, esango dugu, ez da? Baina argi dago epaileak pertsonak direla, bueno, publikoa pertsona den bezala, eta
nahi gabe bai ala bai, hobeto saltzen den hori hobeto iristen da. Noski. Eta orduan, zalantzari gabe, puntuazioetan eragina dauka. Zalantzari gabe. Eta gero, egia da, fazaila dela, badira bertsolari batzuk oso onak ez dutenak ongi kantatzen, eta oso zaila da horiek baloratzea entzule gisa, ez da? Ze, claro, zuk jasotzen duzu melodia batekin, eta doinu batekin, eta afinazio batekin, eta zaileko gehiago kostatzen da hitzean Bai, begirada jartzea. Begirada jartzea, eta gero agian, harritzen zaitu epaiak, ez da? Postu hon bat lortzen duelako bertsolari horrek, eta alderantzizkoa ere gertatzen da. Noski, igual, kriston doinu polita eta egin duena. Eta oso ongi saltzen den bertso bat, agian ez da hain ona izan, ez da? Nik uste dut puntuatzen dela ezinbestean. Ja. Bai. Bueno, poliki joango gara bertsolaritza alde batera uzten, eta sartuko gara telebistaren munduan. Bai? Bibazuek saioa gidatzen duzu, Xabirekin batera, eta iritsi zara bertara, ibilbide baten bitartez, ez? Konta iguzu ibilbide hori izan den, nola iritsi zaren, gazte gure entzuleak jakin dezaten nola iristen den Maialen, bertsolaritza mundutik, beraino, eta itzultzaile izan, zaren bezala, ez? Nik esango nuke ausardia kolpe batetik izan zela, eta bertsolaritzak dauka zerikusia, inolako zalantzari gabe, nik esaten dut, lortu dudan guztia edo egiten dudan guztiaren oinarrian beti bertsoa egon dela. Neri, deitu zidaten gure kasatik elkarrizketa bat egiteko, hori baino lehenago esango nuke, irratitik, gazteatik parte hartzeko, kolaboratzeko deitu zidaten, bertsio batzuk egin itzan. Eta hoiek hasi ziren... Bertsioak, ez bertsoak. Bertsioak hartu kantu ezagunak, eta hoien euskarazko bertsioak edo hitzak aldatuta nik nahi duena kantatu nezan. Eta guzti hori hasi zen Euskal Herriko txapelketa batean Doraemonen bertsoa abestu nuelako. Eta, ausardia kolpe batetik, nik ez neukan pentsatuta hori kantatzerik, animatu ninduten, eta, egin nuen. Eta, arreta deituta, gazteatik deitu zidaten. Barkatu, Kristono jartzen izan zuen bertso horrek. Bai, handia izan zuen, bai. Eta Katalunian bereziki, eta... Bai, eta hori gainera gerora jakin dut, ze hortik urte batzuetara, emanaldi batean panderoa eta terketixa eta jo behar nituen, eta bi katalan hurbildu ziren, eta gero esan ziaten etorrik, hemen geunden, eta jakin dugu zu kantatzen zenuela, eta etorri gara zu ikustera. Zuek, nire ikustera? Bai, Katalunian, oso ezaguna izan zen. Eta nik esan nion ere ondokoari, ostia, Katalunian asko dira, Esan nion, Katalunian. Ez dira 3 milioi Euskal Herrian bezala, asko dira. Eta kontua da, hortik hasita gero, Euskal Herriko txapelketa hartan ere, gure kasa saioa zegoen telebistan, hasi berria, elkarrizketak egiten zituzten, eta bertsolarien bila zebiltzan, programa baterako, eta bertsori askok ez. Izan ziren, bigarren edo hirugarren plater bat. Ez ziurrenik, ez dago arazorik. Baina elkarrizketatzeko orduan, ez da? Eta joan nintzen saiora, oian nahi goranekin batera joan nintzen saiora. Eta, pentsatzen dut orduan nire elkarrizketa gustatuko zitzaiela edo, kolaboratzeko deitu zidaten, eta gure kasan 3 urte pasata gero, Bibazuek iritsi zen. Biza, bere hemendik bukatu behar dudan nik Bibazueken, aurkezle lanak egiten. Zergatik ez? Beti ongi etortzen dira oporrak edo dena delakoa, Ez daukago arazorik. Ni bertxotan nahi zantrebea, Ja, guk egunero bertsoak kantatzen dugu, Baina irakurtzen duzuela badakit, ez? Bai, irakurtzen dugu. Trampaia badago. Irakurtzen dugu. Egon izan garenean ikusi dugu, ni pentsatzen nuen, asmatzen zen nuetela momentuan, eta... Telebistan dena gezurra da. Dena gezurra da. Osea, beraz, hortik gero salto eman zenun Bibazuekera. Bai, hori da, bai. Jo, ongi. Eta izango dituzu anekdota pila bat, ez? Bibazueken, zenbat urtera maztizuia? Hau da 5. urtea. 5. Anekdotak eta gauza berezia. Konta diguzu zerbaitola gertatu zaizuna, esaten go, hau jendeak ez du ikusten, eta ez dakizu zenekoak duen horretan, ez? Izan daiteke jendeak ez duena ikusten edo jendeak ikusten duena. Baina egia da 5 urtetan gauza asko gertatu zaizkigula, batez ere zuzenekoa izanik, hor ez dago mozterik, eta gertatzen da, eta kitxo, ezta? Gogoratzen dut egun batean adibidez, eta noski gainera jartzen dizkigute eskua zikintzeko eta gauzak gaizki atera daitezen, trampa asko jartzen dizkigute. Zuen arteko... Eta orduan behin gogoratzen naiz, batido batzuk egiten ari ginela, eta nola diren batidoak egiteko irabia gailu egiten dutenak. Horre, bakoitzak egin genuen gure batidoa, Xabik eta biok, eta bidalek medikoak ere bai, bakoitzak gure egin genuen, eta hasi ginen gero hori
edalontzi batera zerbitzatu behar genuen, Xabik hartu zuen berea, nik ez dakit zer egin zuen, ez da baldarra delako, baina batzutan baldarkeriak gertatzen zaizkio, denoi bezala, baina berari ere bai, eta hartu zuenean azpiko, hola, Bai, roska hori, ez dakit, ez zegoen ongitxita ezer, askatu zitzaion, dena goitik bera erori zitzaion, orduan noski bereziki jantzitegikoak erotzen dira, horrelakotan. Baina, bueno, ez zegoen ezer egiterik, hor, suertez berehala iragarkietara egin zen, orduan, bueno, horre, hasten dira, beste, jende korrika hasten da orduan, ez da? Kontatuko dizut, gertatu ziteara nire aurrekoan, guk estrenatu baluarten izan genuen emanaldia 16an, urriaren 16an. Eta bi egun beranduago deitu ninduten, deitu gintuzten, Leitzako, Altsasuko, edo, hainbat irratik batera egiten duten nolako online programa batetik, ez? Eta deitu, eta, sartu nintzen bertan, eta hasi ziren hizketan nirekin, eta, zer moduz, eta nola joan da dena, nola doa dena prestaketa, eta, prestaketa ja izan zen asteazkenean, eta, bale, eta, eguraldira begira gongo zarete, ez da ni, hauek trompatu dira. Eta pentsatuz, Nafarroa Inezeko arduraduna nintzela, eta zorionez hortzegoen Unai Zabaleta, gure zirkoan ibiltzen da, eta ezagutzen zuen gure proiektua, eta atera zen hortik, baina, ze farrak bota genituen, deitu eta gonbidatua, etzen espero zena, en fin, hori guri etzaigu gertatu, uste dut, baina telebistan gertatu izan dira, horrelakoak. Deitu norbaiti pentsatuz? Bai, hori gertatu izan, guri etzaigu gertatu, baina saio batean, pertsona batek aspaldian ikusi ez zuen pertsona bat, ez da, ikusi nahi zuela eta holako saio bietako batean, berrelkarketa bietako Isabel Gemio bezala, sorpresa. Hori da, adibidez, hori ETB-en gertatu da. Soldaduskako aspaldiko lagun bat etorri berzela gainera zuzenean zen saioa, eta iritsi zenean sorpresa, platora ez telebistara, erredaktorekin, eta hitz egitera konturatu ziren etzela bera. Etzela pertsona, izena bizenak berak zituela, baina etzela bera. Eta kontua da, saioa ja martxan zegola, bitartean martxan zegoela saioa, orduan ezin zen gelditu. Eta tipo hori esan zioten, zu sartuko zara, baina ez zara zu, espero dutena, orduan sartuko zara, zuk jarri harridura aurpegia, eta iragarkietara joango gara. Eta, bai, horrelakoak noski gertatzen dira, bai. En fin, eta 5 urte hauetan markatuta utzi zaituen gonbidaturen bat, badago hor esaten zuna, ze unkigarria edo ze berezia edo desberdina? Bai, asko dira, baina bat hola oso gogoan daukadana adibidez izan zen bularreko minbiziari buruz egin genuen lehendabiziko ordu bat, eta ez nere inguruan suertez, kasurik tokatu zaidalako gertuan, esango dugu, baina, bereziki unkigarria izan zen, lehendabizi sartu zen emazte bat minbizia zuena, bularreko minbizi metastasikoa zuena, baina, ausardiaz, eta uste dut Naparra zela gainera, Sunbila aldekoa edo Donestebe aldekoa zen. Eta, oso indartsu hitz egiten zuen emakume bat sartu zen, ondoren sartu zen neska gazte bat 30 gutxi urtekoa bularrak kenduta zeukana eta sendatuta zegona, baina, bere prozesua bizi izan zuena, eta azkenik sartu zen Inurri elkartea sortu zuen neska gaztea, eta neska gaztetxo horrek sortu zuen Inurri elkartea, bularreko minbiziaren inguruan biltzen den elkartea sortu zuen, bere ama bere garaian minbizi ziltzelako, ezta? Eta gainera, telebistan bazen bere garaian programa bat, maite zaitut edo zuaitz gurrutxagak aurkezten zuena, pertsona bati sorpresa bat ematen zeona, garai hartan neska horrek parte hartu zuen bere amari sorpresa emanaz, orduan bizirik zegon bere ama, baina ondorenean, berriz gaixotu zen, erori zen, eta hil zen bere ama. Eta irudi horiek ikusi genituen, garai hartako maite zaitut programako irudiak. Eta bere ama agertu zen, eta orduan nahiko emotibo izan zen, denok negarrez hasi ginen, ezta? Eta irudiak ikustean, lehendabiziko emakumeari, zeina oso ausarta zena eta indartsua zena, ausarta. Ez dago ausarta izan beharrik indartsua zena, behintzate ala adierazten zuen, galdetu genion, zer sentitzen duzu irudia hauek ikusita, eta orduan lehendabiziko aldiz esan zuen, beldurra esan zuen. Eta hori esan zuen momentuan, bere... Transmititu zizuen ere. Bai, asko transmititu zigun. Ez da maskara bat kendu zuela, hasieratik ez zeukan maskararik, baina, ez da, indar hori eta azkenean ahulezia hori agertu zituen biak batera, eta goratzen dut momentu berezi. Jartzen ere, ostras, eske...
Bai. En fin. Bai, eta gertatu zaigu, minbiziak eta pasatu ditugu bat baino gehiago, eta gertatu zaigu, gerora gure saiora etorri izan den norbait hiltzea, ezta? Gerora minbiziarekin, eta gero jakiten dituzu hoiek, eta bueno, bizitzaren parte da noski, eta ez dago... Ez da, kasu berdina, baina guk urtero musikalarekin ibiltzen gara Iruñeko Miserikordiatxean, eta, klar, urtetik urtera, aurrek urtekoak gogoratzen dira zutaz, baina badago jendea ez dagoena urte batetik bestera, eta eta ez dago, eta unkigarria da behintzat, eta ikaslentzat oso... Bueno, ikaslentzat oso unkigarria, eta uste dut oso beharrezkoa. Bai. Oso beharrezkoa. Eriotza askotan ez da tratatzen hezkuntzan, ez? Eta edo behintzat oso zeharka tratatzen da, eta Ez, eta horre lanketa haundi bat dago nik uste, zeren kolpeak etorriko dira, bai ala bai, eta... Gainera, gure ikasleak DBH-koak ez normalean daude aitona amona galtzeko adinean, eta bueno, horrekin aurrera joatea eta lidiatzea, ikasi behar dira. Beharrezkoa da, bai. Bueno, badago hor eskolan zer landu, ez? Eta ikastoletan. Denean gizartean, Gizartean, eriotzarekin gizartean. Bai, dudigabe. Baina, bueno, guk ikastolak badugu hor zer esan, ez? Eta nola lagundu, eta, bueno, izan daiteke tratatzeko zerbait. Hortarako helduok ere preste egon behar dugu. Dudari gabe, eta askotan hori da falta zeguna. Lehen biziko arazoa, bai. Bueno, jarraitzen dugu telebista munduarekin, eta beste meloitxo bat, pixka terzioz aldatu zirekin edut. ETV bai ala ez? Zen hor badugu, ez? Badugu ETV birekin, bueno, nik badut bai ez talka bat, ez? Badago, euskaraz, edukia, eta gazteleraz badaude edukiak. Zergatik ere ez, agian euskal mundura gehiago hurbiltzeko, baina azpititulen mundua zergatik ez ireki ETV baten, edo, bueno, zer iritzi duz horren inguruan eta? Badakit igual zure teiatoren kontra... Bai, ez, baina, bueno, esan dezaket pentsatzen duara modu suabe batean, ez? Lehengunen Iker Galartzarekin komentatuz berak, zertarako, ez? ETV azpititulak eta bestela gure hizkuntza ez dugu ematen kentzen diogu balio puntu bat, ez? Bai, bueno, nik pentsatzen duana da horrek ere evoluzionatzen joan beharko lukela, bere garaian sortu zenean zentzu bat izango zuen ziurrenik, eta gaur egun izan daiteke beharrezkoa zerbaitentzat, izan daiteke, baina bueno, nik uste dut evoluzionatzen joan beharko lukela eta ez dela evoluzionatzen joan, uste dut. Euskara jakintza ulermen maila gerozta altuagoa da, ulermena esan dute, gerozta altuagoa da Euskal Herrian eta bueno, ETV uste dut horre nahiko estankatuta gelditu dela. Zinema programa hori kenduta ez, ona da, programa hori mintzat ona da. Bai, hori jendeari gustatzen zaio, baina bai, hizkuntza aldetik uste dut oso estankatuta gelditu dela. Neri pena handia ematen dit bereziki konkis bezalako saio batean ikusten dudanean, zeina esaten den ez da, ETV biren helburua baldin bada, erderazko gizartea euskarara ekartzea, konkis batean ikusten dut argi eta garbi nola euskal gizartea erderara eramaten duen, besteak beste... Bai, gainera kriston arrakasta du. Bai, eta euskal hiztun asko eta asko erderaz jartzen dituen pantailaren aurrean, eta neri horrek bereziki mina ematen dit. Eta zu itzultzailezaren neurrian ez, agian inbertsioa horretan egin behar da. Itzultzaileak jartzen EITB-en ez, azpititulo horiek sartzeko, eta kalitatezko programa horiek pasatzea euskarazko bertsiora ez? Nik uste dut bai, ez, eta batez ere, noski ETB dena bat da, eta bai irrati, bai telebista, bai erderazkoa, bai euskarazkoa, hor aurrekontu bat dago, ez da, denentzat, aurrekontu bat dago, eta, bueno, azken finean, neri pena iruditzen zait, euskarazko saioetara eta euskarazko lanetara aurrekontu bat iritsi daitekenean, pentsatzeak pastelaren zati handi bat erderara eramaten dela, eta, bueno, nik alde hortatik behintzat uste dut, kalte egiten duela, zentzu askotan. Ja. Hombre, eske hor atzetik politikak ere badaude, ez? Esango luke. Bueno, batez ere politikak daude. Bai, eta zuri balintzatu zaituzten noizbait, politika horiek esan behar duzun horretan eta kontatu behar duzun horretan. Iritsi zaizu, ez dut esango zentsura hitza, baina iritsi zaizu atzetik kontuz hau ezin dugu esan, kontuz hau nola esaten dugun. Enuke hori esango, noski badakit ezin dudala nahi duan guztia esan, gainera aurkezlea naiz eta iritzi emaileak horretarako daude, esango dugu. Zuek objektiboak gu objektiboak egoako izan behar gara, noski hildo bat dago hor, eta hildo horretatik ezin da atera. Edo esan nahi dut, noski iritzi guztiak ez dira
ez dira baliozkoak, eta guk objektiboki jarraitu behar dugu. Horretan baino gehiago, eta bai esango duana da, esan dugu, ez da, atzean politikak daude, eta hor ETB bat eta ETB bi daude, eta guri bereziki eragiten diguna da, kamara aurrean esaten duguna, baino gehiago, kamara atzean ikusten ez den horretan eragiten digu. Hau da, adibidez, ETB-en plato desberdina daude, lanean egiteko plato desberdina daude, lehendabiziko 2 urteetan, ETB biko arratsaldeko saioa eta ETB bateko arratsaldeko saioa 2 platotan banatuta zeuden, 2 ekipo desberdinekin, eta orduan biak zuzenean ziren. Ondoren, etorri zen erabaki bat, elkartu egin behar zirela, plato berean lan egin behar zutela, eta orduan, biak ordu berean izanez, noski ezin dute biek batera lan egin. Orduan, beti ETB bi da zuzenean dena, eta beti ETB bat da grabatua izango dena, beraz, hortan dauka guregan bereziki eragina. Eta orduan... Bai, barne politika, ez? Hori da, hau da detaile bat. Baina, olako detaile asko dago. Eta zuk ja 5 urte daramazkizu elkarrizketatzaile lanetan, orain personalki eskatuko izut aholkuren bat, elkarrizketatzaile lan hauetarako ni berri naiz, honetan ez, hau da grabatzen dugun, hau izango da emitituko den 3. podcasta, baina grabatzen dugun 6. da. Eta aholkuren bat? Elkarrizketak egiteko atzetik lan handia dago, zuk ere jakingo duzu dagoeneko, ongi prestatu elkarrizketak, ongi jakin nor dagoen zure aurrean, nor egongo den, eta ez da beti erresa, ez? Ze guk adibidez, egunero jende berria daukagu, jende pila bat daukagu, eta ez da beti erresa, parean izango dugun hori ongi kontrolatzea. Lehendabizikoa hori da, ongi kontrolatu elkarrizketatua, baina gero, behin prestatuta daukazun horrekin, improvisazioari tartea eman. Malgua izan pixkat, ez? Hori da. Nik uste dut hori dela elkarrizketa bat interesgarria izateko eta polita izateko gakoetako. Eriotzari buruz ez nuen ezera puntatuta eta atera da. Hori da, adibidez. Atera zego, zongi, eskerrik asko, gakoagatik. Hemen gonbidatu guztiek galderatxo bat egiten digu eta da, zinden zure jaso momentua. Hau da, barruan jasota duzun momentu bat, zeina, gogoratzen duzun, egunerokotasunean duzun, edo bertsolaritzarekin lotua, edo zure bizitza personalarekin lotua, edo eta egunero adibidez goizetako kafe hori, edo zuk duzun momentu txori zurea dena eta betirako jasota duzuna. Kaferik ez dut hartzen, hori lehenik eta behin. Ostras, jende gutxi gara, Kafea etzai gustatzen, orduan hori ez da nire momentua. Gainera izaten da, eztabaida momentu bat, zeren mundu guztiak kafea hartzen duenean, zuk ez dakizu zer hartu. Orduan, izaten da, momentu txarro bat. Ura gasarekin deskubritu den. Bai, niri da. Eta pentsatzen, iparralden asko hartzen da, ez? Bai, baina da, etzai gustatzen. Deskubritu behar dut, oraindik deskubritu behar dut. Zein da nire momentua? Zure jaso momentua, bai. Nire jaso momentua. Aurrerago egingo dugu galdera hau? Venga, bale, pentsatu. Bitartean pentsatuko dut. Pentsatu, hori da. Hor da, orain galderak egiten ari zaren bitartean hortan pentsatzen arituko naiz. Venga, bale, a ber, multitask. Bai, bukaeran erantzungo dut. Bale, eta Maialen, zer sentitzen du arreba bertsolariak nebak txapela jartzen duen momentuan? Begira, hori izan daiteke nere jaso momentua. Hor, banuen tarte berean jarrita, Begira, hori izan daiteke nere jaso momentua. Hori da, izugarrizko postasuna. Bai, ez da. Izugarria. Hori... Baita, zurea propioa jarriko bazenu baino gehiago, inkluso. Zalantzarik gabe. Bertsolariak badauka gauza bat oso berezia, eta da, normalean gehiago sufritzen duela entzuten, gertuko norbait daukanean holtza gainean, kantatzen baino. Kiroletan gertatzen da gauza bera, Oso zaila da entzuten egotea, bereziki kontrolatzen duzunean eremu hori. Esan nahi dut, zuk badakizunean zerk fallatu dezaken, zerk... Bai, puntuazioa buruan duzu, ere, ez, pixkat. Oso komplikatua da. Askoz nahiago dut bertsotan kantatzen aritu, lagun min bat edo anaia entzuten aritzea baino. Asko sufritzen dut eta Euskal Herriko finala, azkeneko 3 finalak, enaiz gai izan entzuteko. Ez, Ni kanpoan egoten naiz. Enaiz gai izan entzuteko. Orduan... Urduritzen zarelako. Baina modu oso bortitz batean urduritzen naiz. Bai. Eta gero noiz ikusten duzu, entzuten duzu kanpotik irabazi duela, eta orduan sartzen zara, eta... Iristen da momentu bat, zure urduritasunak gainditu behar dituzuna. Gara, 6-7 orduren ostean, ez? Bai, eta hau da ikasleentzat ere
aholku bat, zure urduritasunak gainditu momentu batean. Orduan, iristen da momentu bat, sartu egin behar duzuna, bai ala bai. Eta normalean oso bukaeran izaten da. Bueno. Eta esate baterako, Ametxek finala irabazi zuen orain dela 3 txapelketako egunura oso gogoan daukat. Goiza entzun nuen, goizan oso saio ona egin zuen. Eta goiza, hasieran beti ematen diot aukera bat. Lehendabiziko ofizioa entzuten diot ala moduz, eta hor erabakitzen dut, ez, hor nere barruak erabakitzen du, barruan gelditu ala ez. Eta lehendabiziko txapel hartako goiza entzun nuen, osorik, oso saio ona egin zuen. Ez zigun arrakalarik utzi hor. Zabarkatu, baina eski, karo, zuentzat, etxetik datorren zerbait, etxean jolasa izan den zerbait, batean esatea, jostra, eski dago hor, maila gorena duten oik. Gaixua, pena handia ematen du. Bai. Gertutik eta maite duzunean, pena handia ematen du. Baina, hor dago, berak erabaki du, hor dago, eta gainera, ez dago besterik, hor dago, eta oso ongi egiten du, beraz aurrera. Eta arratsaldean gogoratzen naiz, lehendabiziko ofizioa entzun nuen, lehenbiziko bertsoa entzun nuela, eta esan nuen, ni hemendik banoa. Eta esan zidan, amak esan zidan ondotik, zu hemen geldituko zara. Eta esan nuen, ofizioa bukatu zen, eta esan nuen, ni hemendik banoa. Eta nera izpak ondotik esan zuen, ni zurekin noa. Kanpora atera ginen, tabernan egon ginen, pixka bat, eta gero arratsaldeko parte handi bat pasatu nuen Bekeko souvenir dendan. Mira. Antxe, egon nintzen barrua sartuta, bertako tipoarekin. Bertatik ez da entzuten, ez? Ez dute jartzen. Ez. Bertako tipoarekin, eta esaten nion, esken eranea kantatzen ari da, ez dakizia berak etzekin ze gertatzen ari zen ere, esateko ez zeukan zerikusirik mundu horrekin. Eta, bukaeran, arratsalde osoa berekin pasata gero, bukaeran jo nintzen barrura, eta santziaten, uste zutela, irabaziko zuela. Eta momentua, oso unkigarria izan zen, oso unkigarria, oso berezia. Sordu, Maialen Arzayusen jaso momentua. Bai, hori da. Hori, eta ondoren etorri zen afaria. Hori dira. Ze ona. Errepikatzeko modukoa. Ospakizuna, ez? Bai, ospakizuna polita izan zen. Ze ona. Bueno, kontatu beritugu bi gauzatxo, jende asko igual ez dakizkinak, baina hemen Maialenek Asterix eta Obelixen komikiak itzuli ditu. Bai. Nola iristen zara horretara, edo nola iristen zezu proposamen hori? Bueno, nik orduan lan egiten nuen Bakun izeneko itzulpen enpresa batean, zestoan dagona, arruan, bestela sortuko dira. Eta Bakunek itzultzen zituen Asterix eta Obelixen komikiak. Aurretik beste pertsona batzuk itzultzen zituzten, eta orduan, frantsesetik itzuli behar dira. Zuk frantsesa primeran itzultzen. Bai, eta frantsesetik itzuli behar dira. Trebian, hori da. Eta, iritsi zenean komiki berri bat niri proposatu zidaten, eta geroztik gaur egun ez dute Bakunen lanik egiten, behintzat ez naiz egunero ara joaten, baina tarteka horrelako pilularen bat, iristen zait, ipuinen bat dela, edo normalean horrelako gauzak izaten dira. Eta jarraitu dut, orain arte behintzat jarraitu dut Asterix eta Obelixen komikiak itzultzen, berriak, 2 urtean behin, ateratzen dira berriak udazkenean, beraz, aurten ez da tokatzen, urrengo udazkenean tokatuko da berria. Eta gero, orain dela gutxi arte, aritu gara baita ere, Asterix eta Obelix zaharrak berrargitaratzen. Orduan, zaharrak ere berriz itzuli berri izan dira. Eta pelikulak eta egin direnean, ez da? Ez, pelikulak nik ez ditut egin. Pelikulak eta ikusentzunezkoak adibidez orain, baitago beste proiektu badago, Idefixen komikiena. Bale. Eta... Baizen, badago orain seria eta marrazki bizidunak, hori da, marrazki bizidunak daude, eta kasu hontan, begira, Asterix eta Obelixen komikietatik pelikuletara edo marrazki bizidunetara salto egin duen bezala, Idefixen kasuan alderantzizkoa da, oso okerrez banago, uste dut, marrazki bizidunetatik komikietara pasatu dela baita ere. Eta orduan, marrazki bizidunak beste norbaiteke itzultzen ditu euskerara, baina komikiak kasu hontan nik itzuli ditut. Orain arte uste dut 6 izan direla, 6 komikitxo, desberdina dira, oso polita dira, egia esateko, gaztexeagoentzat, esango nuke direla, umexeagoentzat, baina oso polita dira. Alabarentzako, alabak 5 urte ditu gomendatzen izkiazu. Bikain. Bai, adibidez, oso polita dira. Eta beste gauza bat, jendeak ez dakiena da, zuk biuda Errusian eman dituzula. Bai, da. Errusiera ikasten. Bai, hori da nire bizitzako, ez dakit, erokeri bat, esango dugu, erokeri bat, ni txiki-txikitatik Errusiera ikasi nahi izan dut. Hori izan da nire ametsetako, gezurra, ez da hortik hasten. Oinarria dago nik txiki-txikitatik nire ametsetako bat izan dudala Moskuko katedrala ikustearena. Hori izan da nire bizitzako ametsa. Kremlina da inguruko
eremua edo Vale. arresi gorria eta, baina katedral koloretako goxokizko katedrale eder hori. Eta nik umetan neukan, ez dakit hemen ere ikastola mago zuen, mega entziklopedia batzuk, umeentzako entziklopedia batzuk dira, berdea, urdina eta bar dira, eta oso liburu polita dira, eta gauetan etxean egoten nintzen horri begira, ohean nengola, entziklopedia horri begira. Eta bazegoen orrialde bat munduko eraikin bereziei buruzkoa. Eta egia esan ez ziren ez argazkiak ez ezer, horrelako marrazkitxo txiki batzuk ziren, baina tartean marrazkiak, Baina tartean zegoen Eifeldorrea eta Txinako Erresia, eta tartean zegoen hori, Moskuko katedral zoragarri hori. Eta goratzen naiz, gau batean, ohean nengola eta ama etorriko zen pentsatzu ja liburu eisteko esatera, esan nion, ama, hau nun dago? Nik hau ikusi nahi dut, esan zian, hori Errusian dago. Eta esan nion, hori Moskun dago, eta Moskun nun dago? Mosku Errusian dago. Eta esan nion, nik Errusiara joan nahi dut. Eta esan zian, Errusiara ikasi beharko duzu, esan zian. Eta hori buruan sartu zitzaidan, eta orduztik aurrera, Errusiarekin lotura zuten gauza guztiak asko gustatu izan zitzaizkidan. Bai Anastasiaren Disneyen pelikula, bai Anastasiaren... Musikala da zoragarria. Nik ikusi dut, nik ere ikusi dut. Ikaragarria. Oso polita. Eta bertako protagonista Dimitri Iruñekoa da. Bai, Bai, Inigo eta jo. Bai, bai, ikusi nuen Rei Leonena, baino lehen, ikusi nuen Anastasiarena. Oso polita. Bai benetako historia, ze oso desberdina da, benetako historia, bai gerra hotza, bai iraultza, Errusiako iraultza, beti asko inspiratu izan hauten gauzak izan dira, bai Tsarren garaiak eta abar guztiak. Eta orduan nik ikasi nuen itzulpen gintza, besteak beste hori zelako Euskal Herrian aukera bakarra unibertsitatean Errusiera ikasteko. Eta orduan... Eta dena argazki txiki batetik abiatuta, Bai. Bueno, marrazki txiki batetik. Marrazki eskas txiki batetik abiatuta. Eta horrela iritsi nintzen, unibertsitatean Errusiera ikastera, eta aukera bagenuen beka batzuk eskatuta uda Errusian pasatzeko, eta San Petersburgon pasatu nituen 2 uda, eta tartean egin nuen eskapada bat Moskura, eta ikusi nuen nire zera. Eta hori da nire beste jaso momentu bat. Begira. Ikusi nuenean, azkenean katedrala nire begiekin, gogoratzen naiz, pentsatu nola, wow, ze ederra, eta bi esan nuen, eta orain zer? Orain zer egingo dut nire bizitzarekin. Ja, bete dut nire ametsa ez? Ba, egia da, hori pentsatu nuen, gauza txikia da, eta noski zorionez baitute beste hainbat gauza egiteko bizitzan, baina momentu hortan hori pentsatu nuen, orain zer egingo dut nire bizitzarekin. Badulen guzu bat, esaten ziana beti, olako monumento erraldoiak lehenengo aldiz ikusten direnean, beti kaskoak jarrita, eta zuk nahi duzun musika berezi batekin izan, zen betirako entzuten duzunen musika hori gogoratuko duzu. Eta ni gogoratzen naiz, jarri nuela musika bat, Abusinbel ikusi nuen lehenengo aldia, eta dut gogoan, entzuten duen bakoitzan kanta hori, etortzen zait burura Abusinbelen momentua. Begira, nik hori ez duen egin. Eta beste baterako, aizu hor. Ba, beste baterako, eta orain bi gauza esango ditut honi lotuta, bat berriz joan behar dut, gauza bategatik, bereziki badagolako Kremlinaren azpian aukera Lenin ikusteko, Lenin enbalsamatuta dago, eta bisita egin daiteke, baina ni joan nintzen momentuan itxita zegon. Lanetan ari zen, orduan itxita zegon, orduan enuen ikusi, eta hori gelditzen zaite egiteko, orduan itzuli behar dute. Baduzu hor txeklistak. Plaza Gorrira itzuli behar dut hori egiteko, eta bi, eta hau da guztientzat aholkua, Moskuko katedrala kanpotik oso polita da, barrutik oso itxusia da, eta San Petersburgoko katedrala kanpotik ez da hain ikusgarria, baina barrutik askoz politagoa da. Orduan, bat aukeratzekotan, joan San Petersburgoko ikustera. Bai. Bueno, begira, hor entzulentzat badago aholku bat. Bueno, bukatzen joango gara poliki-poliki, eta badugu normalean 10 galdera azkar egiten dizkiogu gonbidatuari, azkar hola pikadito, erantzuteko, bai. Bertso bat kantatzen gai serio ala humoretsua? Serioa. Zuzenekoa ala grabatua programa? Zuzenekoa. Euskara ez den hizkuntza bat? Errusiera. Errusiera. Bertso saio entzule edo parte hartzaile gisa? Parte hartzaile. Mundu moderno adimen artifizialarekin, ala patxada lasaitasuna eta bizitza tradizionalagoa? Gure aitak esaten du teknologiak traktorean bukatu behar zuela. Gutxi gora bera hor dira erantzuna. Enago ados, baina banago ados.
Egia da, enago ados, baina banago ados. Esan nahi dut, enago ados, hori oso aarkaikoa eta atzeratua izatea da. Baina, esaldi hortan egia asko dauden ere ustez. Ai, ez ezagun izatea anonimatua. Anonimatua. Vale, bertsolari bat? Salvador. Eta hitz bakar batean, eta egin duzu ja da, hau, baina hitz bakar batean definitu beharko bazenu zure burua? Neska bihurria. Bihurria. Bai. Wow. Bai. Eta orain, ni izango naiz bihurri, Uix. pixka bat bihurri, eta eskatuko dizut, gaurko programaren agurra, bertso batekin egiteko 2017an, ez? Humorez eman zenion bukaera bertso saioari, Doraemonen doinuarekin, eta, bueno, eskatuko nizuke, Doraemonen doinu horrekin jason eta zorion hitzekin. Jason eta zorion, horrela bukatu behar da. Bururatzen zaizun, eta horrekin agurra egingo diogu programari, beraz, bueno, pues, eskerrak ematen dizkizut hemendik etorri zanagatik, eta ea zer bururatzen zaizun. Ui. Bueno, ea ba. Bana. Orain arte enintzen ikastola hontan egon, baina gaur ikasi dut zerroton datan dagon. Guztia erantzun dut, ta hainbestez hor konpon, baina elkarrizketa hontan zenbat zorion. Jaso ikastola jolastegi ere bada. Bai, egia da hori. Taran. Prom, pom, pom, gora eta gora beti, euskara jason. Prom, pom, pom, gora eta gora beti, euskara jason. Wow, polita. Bueno, hori izan da zailena, eh? Bai, eh? Bai, zailena. Bai. Eskerrik asko, Maialen, urera tortzeagatik, kilometrai hori egiteagatik, eta benetan placer bat izan da, oso gustora egon gara, eta nahi duzun arte. Mila esker benetan, zuei. Bueno, 42 minutu, ongi. Ongi. Cuando, primeran, gustora? Bai. Bueno, pues ya está. Errex.